Bueno, nik egingo ditut pixkat moderazio lanak, ez? Saiatuko gara Tolosako esaten dugun 4 pertsona hauek hemen ditugu, gaur gonbidatuta, pixka bat zuei Tolosako errealitatearen argazki bat eman asmoz, eta bueno, aurrera eszenategira, mesedez, Maider Sierra, Mireia Roca, Ixa Imaz eta Garikoitz Murua. Txalo bat, horea. Igual sartu tartean gari. Holaxe. Hobeto. Bai. Bueno, eroso eserri, hor daukazue poltsa bat, beraiek jasotako informazioarekin, hor daukazue informazio kita, hau da, abiapuntuko informazio bat jaso dute gaiaren inguruan, eta gai hoien jorraketan, eduki dituzte aditu eta aritu desberdinak, eta gaur tokatzen zaigu pixka bat Tolosako errealitatea ikustaraztea, beti ere, zuen alorretik eta zuen begiradatik. Orduan, izan zaitezte askeak, zintzoak, zentzu horretan, libreki adierazteko, eta nahi dugu egin modu oso askar batean, pixka bat, beraien buruak aurkezteko, zeintzu diren, nondik datozen, eta nola lotzen den beren jarduna esku artean daukagun erronkarekin, gero izango litzateke, beraien irakurketa partikularra zuekin konpartitzea, hau da, nola ikusten duten Tolosako egoera gaiari dagokionaz, hau da, osasun eta ongizate emozionalari dagokionez, nola ikusten duten Tolosako herria nola aurkitzen den, eta azkenik, izango litzateke, ea kapazak diren, inspiratzeko zuei, aurrera begira, edo non ikusten dituzte indarguneak Tolosan, edo zeintzuk diran Tolosako erronkak, edo zeintzuk dire aulguneak egun Tolosan. Orduan, besterik gabe, oso modu azkarrean, egingo dugu horrela. Lehendabizi galdetuko diet, nortzu diren, nondik datozen, zein den beraien jarduna, eta nola lotzen den beraien jarduna esku artean dugun gaiarekin. Pasatuko izuet mikroa banan, zen nahi naiz itzulpenerako, bai. Ez, aipamen bat egin diate taldeen, eta nik uste zentzuzkoa dela esatea, beraiek hizketa ingo dute lehenengo 40 minututan, gu entzule izango gea danok, eta ondoren, oain arteak horratzen zeate, talde bakoitzen galdera bat eiken geniela edo pare bat galdera. Gaur desberdin ingo deu. Eta beraiek hizketa eiken bukatutakon, beraietako bakoitze pasako da mai batera. Bai? Maione jasoko du lehenengoa, bigarrena jasoko du Garikoitz, hirugarrenak zure Mireia, eta hori da. Eta gurekin egongo die 7 minutu. 7 minutu pasatzen dienen, rotatu ingo dute. Orduan, etorriko zaigu bigarrena. Orduan, eukiko deu, zuzeneko galderak eiteko tartea gaur. Desberdina izango da. Hori nahi nuen argitu, baten bate galdetu digulako. Barkatu gari. Eskerrik asko. Bueno, ordu pasatuko dizuet mikrofonoa, eta hasiko gera. Aurre, Ixa. Bueno, egunon, eta eskerrik asko gonbidapenagatik, zorionak ere gaiari eusteagatik. Tolosako Imakuladatik nator, irakasle bezala, lanbidez erizaina naiz, eta nik uste orain bokazioz ezitzaien agola puripurian. Lanbideziketan nago, nik gazteekin egiten dut lana, 16 urtetik, 22 urteko gazteekin egunean jarduten dut, 300 gazte ingururekin. Eta orduan, adimen emozionalarekin lotura zuzena egunero. Daukat suerte egiten dutela lan ikastola batean, non pertsona ereduan sinisten duen, eta orduan, lanbideziketak badu konpromezu bat, eta da profesionalki prestatzea gure ikasleak, baina horrez gain daka konpromezu handiago bat. Eta da, gure apostu bat, ez? Pertsona bere bizi proiektuarekin pozik egotea. Eta hori erronka potente bada. Erronka horretan, adimen emozionala edo emozioak jokoan egunero. Egunero. Horregatik, konturatu ginen gure ikastolan espazioak sortu behar genituela, emozioi eusteko, eta orduan, bigarren partean nahiko nuke espreskiago hitz egin bi espazio horien inguruan, ez? Baina konturatu gea espazio horietan osasun mentala edo ongizate emozionalaren babes faktore izan daitezkela, ez? Eta bada elkarrekintza positiboak sortzea, eta bestean ere ustez ere ardura soziala eta partaidetza, ez? Espero dut gero 4 minutu horietan labur-labur
aukera izatea bi esperientzia horien inguruan gehiago hitz egiteko. Egunon, nire izena Garikoitz Murua da. Duela 21 urte iritsi nintzen Tolosara, eta nik lan egiten dut gazteekin ere, baina nik kalean margotzen nuen grafitero bat nintzen bere garaien, hala ezagututa, eta lotura zuzena izan dut hainbat urtetan kalearekin zuzenean ilegalitatearen barrun. Horren ondoren, hasi nintzen hau profesionalizatzen, eta gaur egun lan egiten dut, galeri batekin, eta non ikertzen dut edo lantzen dut, zer dan artea eta arte horrek zer eragina duen gizartean. Gaur egun, Irungo Udalan programa bat bideratzen dut, gazteei zuzenduta nola artea badun eragina gazteengan eta etorkizun batera begira arteak nola laguntzen dien beste hainbat arloetan edo bere arlo profesionaletan, naizta lotura zuzen bat ez izan artearekin. Eta baita ere, nire planteamendua izaten da beti ulertu behar dela, kaleak ere baduela formato bat, non artea heziketa lanketa bat egiten duela. Eta gaur egun kaleetan, geroz eta kolore gutxiago ikusten danez, gure bizitzeko era ere bai beste planteamendu batzuk ditu, eta nire ustetan arteak balore hori aportatzen dio gizarteari. Orduan, gaur egun, gaztei zuzenduta dut nire fokoa, baino ja urrengo pausutan ere pertsona helduei bideratu nahi dut nire lana. Eta baita ere, asko arduratzen hau, ze ondare geldituko da datozen belaunaldiei begira. Zer utziko diegun, ikusita zer jaso degun guk gaur egun aurretikan egon dienetaz. Egunon, ni Mireia Arroka naiz, eta Zutani elkartetik nator. Zutani, batzuk badakizue, Zutani elkartea 2014 sortu zen, Tolosako hainbat eragileak bultzata, eta sortu zen, ikusirik Tolosan bat zeudela, gure artean bizitzen, gutik oso gertu, hainbat famili zaurgarri egoeran, baztertuta, bakardadean, eta berez, egoera horri aurre egiteko asmoarekin, sortu zen elkartea, udalazkenen elkartasuna ematen duen elkarte bat. Momentu honetan, Tolosan, segurazki gure lana ezagunagoa da, edo gehien ezagutzen den alorra da, elikagai bankutik janaria banatzen degulako, baina badauzkagu benetan lau adar. Ze azkenean, gure helburua, helburu bat oso potoloa eta oso jasoa da justizia soziala, baina hori lortzen den bitartean, behintzat berdintasuna, diskriminazio eza, eta azkenean gurera datozenak eta beharren dauden horiek laguntzea da gure helburua. Orduan dauzkagu lau adar, bat da heziketa, ze iruditzen zaigu ezagutza dela bizitza batean, berdintasunean bizitzeko informazio ukitza dela bideetako bat, beraz heziketa, eta eskaintzen ditugu josten ikasteko klaseak, hizkuntza klaseak, berdera batez ere, baita ere informatikan trebetasun minimo bat lortzea, ze guretzat askotan gauzak balimadia oso zailak, pentsa, agian hizkuntza menderatzen ez duen batentzat, zer nolako zalantza dituzten eta zer nolako arazoak, paperak eskatzeko, zita bat hartzeko, gauza horietako. Heziketan alboan lehen esan dut, daukagu janari banaketa, ze zaurgari egoera dauden horiek, azkenean askotan ez daukate beste modurik gauzak elikagia lortzeko, eta beraz oinarrizko eskubideak ez ezki betetzen. Daukagu hirugarren adar bat dela sensibilizazioa, eta oraintxe dela bi aste edo, ospatu ditugu pobreziaren aurkako jardunaldiak, eta justu etxe bizitza duina izan da leloa, ze elikagaien alboan, itzu zaigu etxe bizitza duina izatea, eta por supuesto lana duina izatea dirala, hiru oinarrizko eskubideak bete behar direnak, nola ala. Eta bukatzeko harrera, gure gana etortzen da jende asko, bai udalak bideratuta, edo bata besteari kalean ezagututa, eta esan da ez, hor badaude batzuk, laguntza eskaintzen dutenak, harrera egitea, azkenean, esan dut, elkartasuna adieraztea, eta saiatzen, azkenen, berdintasuna lortzeko, eta
diskriminazio eza hori ere lortzeko, ezinbestekoa da, kanpotik datorren jende horrek gizarte sare bat sortzea, eta, beraz, suposatuko duzuen bezala, gure profila da normalen etorkizuna, baina bertako jendea ere badago, nahiz oraindik estigma bat dan leku askotan, eta, zer kontatuko dizuet, pertsona batek etxe bizitza duina, lana, paperik ez badituzte, hizkuntza ezagutzen ez badu, bere ongizate emozionala, eta bere osasuna azkenean nola dagoen, ez? Beraz, gure egunerokotasunean ere, jende asko topatzen dugu, seguraski, eguneroko bete behar horiek beteta izango balituzke, ez litzakela egoera horietan egongo. Mila esker. Egunon, Dani, azkena, Maider Sierra naiz, Maider Sierra Arana, minbizien aurkako elkarteko prebentzioko psikologoa naiz. Azken, 14 urtetan hemen Tolosaldeako juntan lan egiten dut, Gipuzkoan zehar ere. Eta, gure helburua, minbizien aurkako elkarte bezala da, ezagutzen diren eta ezagutzear dauden minbizi guztien aurrean, alde batetik, prebentzioa lantzea, hori da, peskatik erketek diotena kaleratzea, eta gaixotasunak sort ditzazken familiengan, pertsonengan sortzen dituen zailtasun horiei aurre egiteko baliabideak eskaintzea. Gai honen inguruan zer esan? Gai honen inguruan psikologoa naizenetik ongizate emozionala gure oinarria da, gure lanaren oinarria da, eta ez dugu gure lanari ez dugu zentzurik ikusten ez bada elkarlanean. Horregatik, nire aurkezpenean aipatu bezala ez, parte hartzen dut nerabeen prebentzio mailean, Tolosatzen eskola irekian, eta erakunde ezberdinekin, Osakidetzak badu mai parte hartzaile bat, eta uzten diguten mai guztietan hortxe gaude. Guretzako oinarrizkoa da, benetan parte hartzea, Tolosaldean, gaur Tolosan integratua egoteak, zeren egunerokotasunak eta errealitateak ematen dio zentzua gure lanari. Zeren uste dugu ongizate emozionala oso isilean gertatzen den zerbait dela askotan, eta iristeko eta laguntza hori eskaintzeko benetan egon egin behar garela. Ezin dugula egon gure bulegoan, gure espazioan lasai-lasai, ez errealitatetik urrun. Alderantziz, egon behar dugu kalean, egon behar dugu hemen, benetan mi esker, parte hartzen usteagatik, eta egon behar dugu, pertsonengatik gertu, bestela ez daukagu zer eginik. Aurkezpen azkar hau egin da, bigarren blokera pasatuko gera, eta bigarren bloke horretan esaten izuen bezala, zuen irakurketa bat nahiko genuke, hau da, zer gertatzen ari da Tolosan, zerbait gertatzen ari baldin bada osasun eta ongizate emozionalaren inguruan, zer nola ikusten duzuen aurkitzen den gaur egun Tolosa, esaten duan bezala ongizate emozionalari dagokionez, elkarlan publiko komunitarioari dagokionez. Zuen iritzitik, zein da egungo argazkia edo zuen bizipena? Jungo nahi ja zuzenean, igual azken urte hauetan ongizate emozionalean bizitu duguna deskribatzea eta ikastolan izan ditugun esperientzia kontatzea, bai? Izan dugu zortea azken 3 urte hauetan eskolan izan geha kolaboratzaile Lanbide Heziketako ongizate emozional proiektu estrategikoan, izena potoloa da. Baina, COVID ostean, eta hor COVID-ean zoritxarrez gazterian eta eskoletan alarma bat saltatu zen. Izugarria izan zen itzulera, eta hau errealidade bada, eta kontatu nahi dut, zegeletan topatu genituen ansiedadeak, depresioak, elikadura saldurak, kontsumoak, jokoen adikzioak, izan zen brutala. Orduan, hor hasi ginean pixkat kezkatzen, gure egunerokotasunean, gure ardura ere badala horri, eustea, ez, gaiari eustea, eta bat nator askotan oso isilean bizi ditugula emozio hauek, gazteenak ere. Eta batez ere hor kokatu genituen mutilak, zoritxarrez, ezta?
Eta, bueno, egin genuen ikerketa txiki bat, Tolosaldean, gazteei galdetuz espazio bat eskeniko bagenie eskola eremuetan, bere emozioetaz hitz egiteko zei gai jorratu nahi zituzten. Eta gure sorpresa izan zen, bigarren gai potoloa, lehenengo izan zen LGTI plus kolektiboa, eta bigarrena, baina haundian agertu zen suizidioa. Eta suizidio hitza entzun genuenean, dardarka jarri ginean. Ze hau bai da gai tabu bat, nun eskoletan ez den hitz egin, gizartean ere agian ez, gehiegi, ez? Eta erronka bota ziguten, apostua bota ziguten hitz egin suizidioaz, hori hitz egin nahi dugu, ez? Eta orduan, apostu honetan 3 urte buru-belarri lanean aritu da ikastola, izan dugu babes izugarria, jende oso prestatua honetan, izan dugu Euskal Herriko Unibertsitatea, izan dugu Biziraun elkartea, izan dugu Madridetik ere, hontan lanean zegoen jendea, eta bultzatu zizkiguten hainbat pausu ematea, eta lehenengo izan zen, mesedez, hezkuntza eremuan sor dadila suizidioa prebenitzeko protokolo bat. Ez dago geletan, ez dago eskoletan suizidio prebentziorako protokolorik. Zer egin gazte hori hurbiltzen zaizunean eta esaten dizunean ez dakat bizitzeko gogorik. Hau, bizi dugu pandemia ostean. Eta zuek uste baino gehiago, eta hemen urduri jartzen naiz egia da, emozionalki proiektu asko, honek asko ikutu gaituela, hezkuntza mailan aitu garenok, ez da? Ez gaude prest. Ez dakigu nora jo, ez dakigu zer esan, beldurra ematen digu, eta hemen badagoela suizidio estrategiko bat, plan estrategiko bat, osakidetza, hezkuntza, elkarlanean, oso ataskatuta egon dena, eta aurten, bildarratzek prometitu du eskoletara iritsiko dela protokolo hori, borradorea eginda dago, baina gaude zaidenok eskola guztietan noiz iritsiko den, ezta? Ze honek dakarki formazio sakon bat, formazio sakona irakasleak, ikasleak, gurasoak, komunidade osoan nire ustez. Gazteek hitz ikastolak sortuzun espazio bat, segurua, espazio lagunkoiak izena eman dioguna, nun beranien emozioetaz hitz egiteko aukera izan zezaten, eta hau guretzako berrikuntza bat izan da. Sortu dituzte suizidioa prebenitzeko bideoak, sortu dituzte komikiak sensibilizatzeko, sortu dituzte webgune bat, eta guztia babesarekin, esaten dut, babes handiarekin. Zer da oberena, nire ustez proiektu honek eman digun oberena da, figura bat sortu dela nire ustez importantea, dela gatekeeper edo zaintzaile naturalak. Eta guk ez genitun hauek ezagutzen, eta da, proiektu honetan parte hartu duen gazteak asko aidia konprometitzen esaten zerbait duzunean hurbildu, entzungo zaitut. Agian nik ez dizut lagundu, baina elkarrekin joan gaitezke laguntza bila. Eta hau izan da guretzako proiektu honek irabazi duen gauza handi bat, ez? Sortzea hezkuntza eremuan, espazio, konfiantzazko espazioak, nun jendeak gaizki dagonean, badagoela jendea prest entzungo diona eta lagunduko diona. Gatekeeper edo zaintzaile figura hau, eta agian erronka da, baina nik uste komunidade osoari zabaldu behar dela. Ez da bakarrik gazte, nerabe, behar bat. Nik uste komunidade osoak dakagula behar bat, bizilaguna gaizki dagoenean, horbaiten gana konfidantza zurbitzeko izan dezan figura bat, ez da? Isto, lehenengo partea, Me queda tiempo? Bigarren parte bat, txiki-txikia, Bigarren espazioak nire ustez laguntzen dutenak ongizate emozionalean eta apostu gogorra egin du ere da partaidetza soziala izatea gure ikasleek. Garik gonbidatu nitunean batez ere nahi zuen honi buruz hitz egitea, eta da, izugarrizko ongizatea ikusi dugu gazteak parte hartu dutenean komunitatean. Eta hortarako ere espazioak sortzen saiatzen gara, egiten dugu voluntariotza azoka bat antolatu, herri mailan, eta voluntariotza azoka horretara, ekartzen ditugu Tolosaldeko erakunde ezberdinak, Mireia tartean, baina gazteak gonbidatu, verdaderamente komunidadean dauden beharrei erantzuteko. Eta ez dakiz zergatik, baina ongizateak hobetzen dira. Ez dakiz zergatik.
Eta gero, bueno, aipatu ere, gari izan dugula elkarlanean gure proiektuan, eta eskertu, bai konsideratu zuten gazteek artea dela bide bat, beraien ongizatea lantzeko, eta hezkuntza eremuan ere arteak izan beharko lukela tokia, bai? Eta, bueno, ez dakit zergatik baita ere, zuekin ere elkarlana egiten dugu, bai? Ze ongizatean ikuste dut ere prebentzioa importantea dela, bai? Eta listo, Bueno, nire irakurketa da 2010an hasi nitzala ni Tolosan lan egiten antolatu genuelako jaialdi bat, hainbat artista gonbidatze genitun euskaldunak eta atzerrikoak margotzera Tolosara. 2010etik aurretik gazte talde batek, Tolosako gazte talde batek antolatzezun grafiti topaketa bat. Eta egite zuten Triangulo plazan, lagunen arteko topaketa bat. 2010etik aurrera ni sartu nintzen talde horretan antolakuntzan eta hasi ginen pentsatzen ederra izango litzakela ekartzea beste herrialde batzutako artistak eta bereien esperientziak ezagutzea. Bai gure aberastasunarentzako, baina baita ere herriarentzat. Pentsatzen genuen ere bai, artista horiek erakutsiko zutena izango zen beste herrialde batzutan gertatzen ari zen ez dakit imaginarioa edo ikuspuntua eta berain errealitateak gerturatzeko formula ederra zala. Era horta, 2011etik aurrea, hainbat artista gerturatu dira Tolosara eta utzi dizkigue hainbat paretetan beraien lanak. Eta era horta ere bai, pentsatze genuen, artea edo beraien lan artistiko horiek bihurtze ziala kalearentzat demokratikoki jasotze zuten edertasun puntu bat. Gure ustetan horrek aberazten du pertsona, bai estetikoki, bai pertsonalki, baina baita ere filosofikoki. Ze plantatzen ditugun edo ikusten ditugun hainbat elementu agian gure kulturaren barrun ez daude. Eta era horta erreflexio puntu batera eramaten gaitu. Era horta, artista guzti horiek ere gure gizartean egotezian denbora mugatu batean, normalen aste bat, bi aste, eta saiatze ginen gure kultura eta gure oinarriak eta gure bizitzeko erakustea, beraiek ere bai, beraien herrialdetara bueltatzerakoan ikusi dezaten nolakoak ginen kasu hontan Tolosan edo bai Euskal Herrian. Trukaketa hori mantendu zen hainbat urtetan 2019 urtera arte. 2019an ja utzi genuen, eta izan zen alde batetikan ez genulako ikusten errelebo bat, lan hori jasotzeko, eta baita ere instituzio aldetatik ez zuten ikusten irtenbide bat eta finantziazioa ere bai moztu egin zen. Era horta, proiektua bertan bera gelditu zen, eta nire ustetan Tolosan eukizitun hainbat puntu artistikoki oso garrantzitsuak. Momentu batean, non eskulturak hasi zian espazio publikoa erabiltzen erakusteko zein zen gure momentuan edo garai hartan artearen balorea, guk utzi genuen beitare beste pausu bat eta gaur hemendikan aurrera ez dut ikusten zein izan daiteken aukera bat. Era horta, nik lanangatik Irungo udalara jo nuen eta bertan proiektua garatzen ari dira. Gaur egun gure lana, asko grafititikan datoz, edo muralismotikan, edo hainbat arlo artistikotatik, baino kalean bideratzen dute beraien lana. Eta denak aidia hausnarketa bat egiten zer eragina duen gizartean. Arkitekturarekin lotuta, hemen daude plantamendu batzuk nola erabiltzen den espazio publikoa. Eta, klaro, espazio publikoa denena da. Orduan, agian guk egiten dugun aportazio hori ere inposatua da. Ona iruditzen zaigu dela, baina baita ere guk hausnartu behar dugu gizartean zer eragin duen, mezu hori nola jasotzen dan, eta mezu horrek zer eragina duen. Ze inbasiboa da, ze edozein pertsona ikusiko du, edozein ordutan, edozein momentutan, eta agian guk zentzu honez edo gogo honez bideratzen dugu mezu hori, baina agian ez da era horta jasotzen. Hala denik, pentsatzen dut ere bai, balore positibo handi bat duela, ze gaur egun gure hiriak geroz eta grisagoak dira, edo geroz eta ordenatuagoak dira. Ordenatuagoak erabiltzen da hitza askotan, ze ordenantza asko daude dena mugatzen dutela. Edo mugak geroz eta zorrotzagoak dira, edo egiten dutela bizia errezagoa, baino baita ere kuadratuagoa, bai, txikiagoa. Eta era horta guk, eta nik nire burua jartzen dut bertan, ilegalitatearen barrun
saiatzen naiz hori hausten. Orduan, hemen bi puntu daude, ze egon ginen hitz egiten, hainbat arkitektokin dagola ilegalitatea eta alegalitatea. Orduan, gu saiatzea askotan alegalitate hori bilatzen. Ze legalitatearen barrun posible dira hainbat gauz egin, eta ez dira ilegalak. Eta horrek ere bai laguntzen du bide berri bat irekitzen. Nire ustetan, planteatu behar da, eta gaur egun esaten dut, datozen belaunaldita begira nola jasotzen duten artea, baino artea bisualki. Bai, gauza bada aritzea, plastikoki eta eskuekin egitea, baino gero jasotzea ere oso garrantzitsua da. Ze horrek planteatzizkigu galdera asko, eta ere bai, mezu asko jaso daitezke edo bidali daitezke. Komunikazioa iruditzen zait oso garrantzitsua kasu honetan. Eta nik ikastetxe pare batetan, Tolosan, konkretuki, ikusiet arte plastikoa desagertzen ari dela. Hasi dira beste sistema edo programa berezi batzuk non arlo guztik elkartzen dian, eta gaur egun klase edo gela arte plastikonak desagertzen ari dira, eta ja ez da egiten. Ez da egiten, ez da ikasten, eta ez da jasotzen. Orduan, horregatik, nire helburua da ere bai kalea erabiltzea, baina ulertzen dut ere bai kalea ezin detela era edonolakoa erabili, ze denok egin behar dugu elkar bizitza bat bertan. Orduan, nik hor daukat erronka bat, baina bai pentsatzen dut aportazio garrantzitsu bat egiten degula, ze beste mundu bat eraiki nahi degula era horta. Orduan, gero hitzein godeu galderataz eta delakoa. Bueno, ja, garik esan du legalitatea, ilegalitatea. Lehen komentatu dut gainetik, ongizate emozionala. Zutani elkarteko ikuspuntua, ni zutani hasi nintzen justu pandemia garaien. Lehen esan dut, ezagunak, batez ere ezagunak gerala elikagaiak banatzeagatik, pandemia garaia denontzat izan dago gorra, entzun dezue zenolako ondoriak utzi dituen, pentsa, pandemia baino lehenagotik zaurgarri egoeran bizidan pertsona batek nola bizi izan duen pandemia hori. Dei bat egon, auzolanean dei bat egon zan, eta ni hasi nintzen lanean momentu hortan hor. Nik usteet, komunitatea ezinbestekoa dela, komunitatea ez bakarrik komunitatea gure elkarlana, baizik eta gure elkarlana, por supuesto gure erakundeak azkenean komunitate parte izan behar dutelako, eta nik uste txertaketa hori, erakundeen txertaketa komunitatean hori oraindik ez dela gertatzen. Eta hor, gizarteak dituen gabezi asko, nik uste justu hortik datozela, gabezi hortatik, lotura ez hortatik. Orduan, gure gana Tolosa mailan dauden 600 bat pertsona, eta uste dugu gehiago daudela, baina 600 bat pertsona egoera gure aldamenean bizi direna gainera, eta guk ikusezinak bezala tratatzen ditugu, entzungor egiten diegu, eta beraz, hori, alegalitatez eta ilegalitatez hitz egiten dugunean, pentsatu beharko genuke, gure inguruko horiek gukin bizi diranak, eta, sarerik ez dutenak, lagunak ez dituztenak askotan, zer nolako egoera jasango duten bere buruen barruan, bere egoera errealitatea nolakoa dan, eta, gu saiatzen gerana da egoera hori xamurtzen gure aportazio eskaxarekin. Orduan, gure erronka da, desde luego, ahalik eta jende gehienara iristea, gure inguruan dauden guzti horiek eta gu guztiak behintzat berdintasun batean bizi ahal izatea, eta hortarako, daude, 3 erronka daude oso garrantzitsua diranak, eta uste dela, etxe bizitza duina, lana duina, azkenen, badakigu lanean, igual gutako asko, lana badago, baina lana ere askotan ez da duina, eta guain lana izan da ere, zure egoera izan daiteke zaurgarria. Eta beraz, nik usteet komunitateko lan horrek hobetuko lukela, baina izugarri gizartearen ongizatea. Ze, klaro, osasuna, ongizatearekin olako lotura dauka, gero horrek osasunean izugarrizko eragina dauka, badakigu. Eta beraz, nahi badegu, gurera datozten horiek, dirala, etorkizuneko euskaldunak, beste gai bat uzten dut hor botatzen dut, guzti horiek azkenean, beraiek ondo sentitzen dira,
lehen isak beste maila batean eta beste alor baten komentatu duen bezala, bereien egoera komentatzen dutenean, eta beraz behar dute laguntza, behar dute elkartasuna, behar dute gu beragana gerturatzea, entzutek jakitea, galdetzea nola zaudete, zeizia egiten, oain zertan aizea, RGA lortu dezu, paper bat falta zaizu, goazu nola letxea, hau informatikoki hola egiten da, eskaera hau, beraz, ezinbestekoak komunitatearen laguntza. Zutan idenak voluntario gera, eta gaina saiatzen gera, gure gana datoztenak ere, voluntariotza lan hori ere egitea, eta asko laguntzaile dira. Bereiek behar dutelako saretze hori, saretze horrek, elkartasunak, sentitzea badutela norbait bera entzungo duenak, horrek asko laguntzen duelako, ondo esan duten bezala. Azkena izateak alde honak eta txarra ditu, ez dakit presatu neukana kontatu edo zuekin jarraitu. Gizarte emozionala oso konplexua da, zuek ja ni baino asko zer gehiago dakizue, aurretik jaso duzuen informazioaren arabera, baino da zerbait, pandemia da hitz bat uste dut ez, guztiok buruan daukaguna, nahi epandeziate maider hitz egin pixka pandemiaren aurretik, ze gertatzen zan ere, ez? Pandemiaren aurretik eta pandemiaren ondoren, egia da, badaudela hor, arrisku faktore batzuk, kontsumoak, adibidez, bizioiturak, badaude faktoriek guretzako oinarrizkoak direnak eta kontutan hartu behar direnak nahi badugu herritar osasuntsuak izan arlo guztietan, fisiko, emozionalean. Orduan, gure lana askotan, heziketa mailan, hezkuntza mailan, ikastetxeetan, arlo formalean eta ez formalean, hortik junda, da prebentzio mailan hori lartzen dugu pixka bat, ze arrisku faktore dauden gazteei, aurrei eta helduei begira. Baina egia da, eta sentitzen dut pandemiarekin, pandemia zitzegin behar dut, pandemia izan zela zaplazteko izugarri bat. Agian guretzako, orain dela 3 urte ikastetxetara joten ginenean, hitz egitea, gaztetxoekin, elikaduraren inguruan, kontsumoen inguruan, beraien zailtasunen inguruan, galdera zen, zer modu zaudete, ez? Zue galitzen badizue, zer modu zaudete? Zer esaten dugu? Ondo, normalean, ondo, ez? Daukagu erantzun hori ja buruan sartuta. Baina uste dut pandemia garaian, hori, zaplazteko bat jaso genuela guztiok, eta nahiko agerian gelitu zirela beste faktore batzuk Isak oso ondo haien adierazi dituen bezala, eta egia da, gero ere ez, gauratzen bazera bagenden hor, prozesu ikerketa batean, azterketa batean, Tolosako tokiko kontsumen inguruko lanaren inguruan, eta hori dena ateratzen, ez da? Ateratzen arlo guztietan ikusten ari ginelako. Minbizan aurkako elkartean, askotan kostatzen zitzaigun jendearen gana iristea edo, Tolosako jendea gure gana iristea profesionalki, beraien ongizate emozionala landu nahi zutelako. Baina egia da pandemiaren ondoren, uste dut agerian asko gelditu dela ongizate emozionalaren beharra, agian lehen estigmatizatuagoa zegoen, edo agian lehen tabuagoa zen esatea ez naiz ondo aurkitzen, antsiedadea daukat, pentsamendu intrusiboak ditut, ez daukat bizitzeko ilusiorik, edo, guzti hori, orain dala igual, pandemiaren aurretik gehiago asatzen zen. Guk orain nabaritzen dugu, Minbizarrokako elkartean, badugula, jendeak gehiago gerturatzen dela, ikastetxetara joten garenean, txikitxoekin egoten garenean, edo familiekin egoten garenean, egia da ikusi dugula, behar hori askoz ere gehiago kaleratu dela sortez. Sortez, eren uste dut, bidea dela, aldaketak egiteko bidea dela, hitz egitea horri buruz, konstiente izatea garrantzitsua dela, eta gure esku dagoela, guztiz ados nago gure esku dagoela hori ere aurre egitea, ez? Esatet gure esku komunitate bezala. Profesionalak beti hor egon gera, Osakidetzako medikuekin hitz egingo bagenu, psikiatrak hemen egongo balira, psikologak hemen egongo balira, ez? Kontatuko ligukete beraien esperientzia, beraien datuak, zein dan Tolosako errealitatea zen izan dan beti, baina agian orain, pixkat gehiago hitz egin daiteke eta uste dut komunitate mailan ere erantzun asko ere gehiago emateko aukera daukagula horrela, ez? Hitz egin da eta ikusita horrek balioa handia duela. Horregatik niretzako da hain garrantzitsua espazio hauek, ez? Hau sortuta dago, orain sortu den espazio hau, edo horretik ere sortuta dauden beste espazio batzuk erabiltzea hortarako. Zeren hor dago nik uste dut, oinarria, ez?
uste dut, lehen esan dudan bezala, ongizate emozionalak ez daukala zentzurik, ez bada komunitate batean, ez bada parte hartze, ez badegu, ez bagera guztiok parte sentitzen. Zerbait individual bezala sentitzen badugu, arazoa badaukazu hori zurea da, ez da gaizki sentitzen bazera, konpondu zaite, ez degula aldaketarik egiten. Baino, talde ezberdinen, Tolosak egia da, talde ezberdinak gaude, ez? Bai, formalagoak, ez formalagoak, legalak, ilegalak, alegalak. Baina egia da, dagoela mugimendu handi bat, niretzako hori garrantzitsua da. Eta beste balore ban, niretzako Tolosak duena dela voluntariotza. Guztiok itzera agirera voluntariotza buruz, hemen badago jendea voluntarioa izan dena gurekin, edo agian ezagutzen gaituna beste modatara, baina hori, ez, voluntariotza hori eta gu herritar bezala, ez, parte izatea parte hartze prozesuetan, uste dut ongizatea lantzeko ere asko balio duela. Hori oinarrizkoa dela. Eta aitortu beharra dut, daukatela, asala, larrua zala, horrela, otzikarak, alde batetik bestera, bueltaka, egolio ipurdiakin, oso jende potentea daukagu gure ondoan, sensibilidadea handiko 4 pertsona ekarri ditugu, eta nik uste dut oso inspiragarri izaten ari dela orain artekoa. Urrengo blokea litzateke, hori ez, non ditugu indarguneak, atera dira, ja ideia batzuk, baina igual pixkat azpimarratzea, ez? Atera da espazioak izatearen garrantzia, elkartzeko, konpartitzeko, elkarrentzuteko, elkarre eraikitzeko, aipatu da ere kalea, espazio publikoa, hau da, espazio intimoak izan zitezkena batzuk, ez? Eta gero bestea, espazio publikoaren erabilera hori, herritarren elkargune eta nola espazioaren erabilera egoki batek baita ere, sentiarazten digu baita ere emozionalki modu batera edo bestera. Aipatu da komunitatearen garrantzia, voluntariotzaren ideia, ateri dira gako batzuk, ez? Orduan, zuen ustez, pixka bat eta ezagututa zuen harremanetik, atera da baita ere, ez? Erakundeen implikazioa eza, non egon daiteke, orain pixkat kokatuz elkarlan publiko komunitarian. Guazen positiboki irudikatzera, non jarri behar ditugu indarrak, ikuspegi sistemiko igual batetik baita ere erakundeak inplikatua eta txertatua egon dadin komunitatean, baina baita ere elkarlanetik aurrea begira, non egon daitezke gako batzuk edo pista batzuk emateko gaitasuna daukazuen, non daukagun indarrak edo erronkak edo aukerak elkarlanean zerbait egiteko. Ni hemen ja haulago nago, Baina, nire ustez, leheno aipatu ditut erronkak, labur netzako dia espazio seguruak sortzea, eta espazio seguru horietan, formatu beharko gehala ere konstiente izatea, espazio seguru horietan zaintzaileak naturalki sortzea, komunidade osoan ez gazte bakarri baizik eta heldu, aur, emozioetan elkar zaintzeko. Eta gero niretzako importantena diagnosion bat egitea ere, ze behar daude benetan. Ze batzutan adimen emozioan, baina zein da berdaderamente herriak dioen beharra. Ze horre egia da, balima dago etxe bizitza falta, ez dakiz zer, ongi izate emozionala batzutan urrun geldituko zaigulako. Behar hori erantzuteko nire ustez aliantzak ere, nahiko nuke ipatu handian aliantzak behar ditugula. Osea, bakarka, eta gustatu zaite, komunidadeak saretzen dugu edo bakarka ezingo dugu ezer egin. Zeguk topatu geha, laguntza bila jungea eta maider sentitze psikologoa, baina eta ez dakagu, eskematigu 4 hilabeteko itxaron zerrenda bat, eta baina beharra dakagula, baina ja, gaur, eta askotan, behar izan dugu urgentzita, bilatu behar izan ditu, telefonoak badaude hor, eta badaude egia da geroz, eta rekurtso gehiago, baina aliantza potenteak behar ditugu implikatu hemen, osakidetza bat, ezaki gizarte zerbitzuak, baina berdaderamente implikatu daitezen baita ere baliabide eta rekurtsoak eskainiz. Zen ikuste dut behar ditugula. Eta gero, saretzea hau, hau ze polita den,
batek nik behar dut nik artea behar dut. Nire ikasleek eskatu dute gari etorri. Ez genuen elkarlana ondo antolatu, baina urrungan hobeto antolatuko dugu, baina behar dugu artea. Behar dut elkarlana, voluntariotza, behar dut prebentzioa, bale? Eta guztion artean osatu dezakegu. Netzako hortik doa ideia, ez? Neri harritu ninduen Tolosara iritsita ikustea zenolako parte hartze gogo zegoen. Ni Donostiarra naiz, Donostitikan etorrita, eta benetan, nire ustetan horregatik ere bertan gelditu nintzen liluratuta nola pertsonek lan egiten dute beste pertsonen batzuen gatik. Hainbat eta hainbat arlotan. Gero egia da, lotura asko daukela jaia, festa eta bar, baino baita ere bat zeuden hainbat erakunde eta nei horrek harritu ninduen. Eta horrek ere bai bultzatu ninduen ere parte hartzera. Nik faltan somatu nun bere momentun eta gaur egun ere, dala loturak badaude hainbat eta hainbat elkarten artean, baino ez dia bata besteatikan elikatzen. Osea, ez dia fusionatzen edo ez dakit nola planteatu, ez dia lotura zuzenak egiten, baizik eta elkarlan puntualak egiten dira, baino ez da sakontzen. Eta gero instituziotatik nik ikusi izan dut udalak ematen ditula baliabide batzuk hori bultzatzeko, baino bidea egiten dutela elkartek edo mugimenduak individualki. Eta, klaro, denak egiten dugu edo egin izan dugu edo egiten da udalera jo, baliabide batzuk lortu eta segi lanen, ezta? Baina nire ustetan bai falta dela edo saretze formula hori ez dakitzein izan daiteken egokina edo kutsadura mota hori nola izan daiteken. Baina bai hori nire ustetan interesgarri izango litzake horrek lagunduko liguke ulertzea nola funtzionatzen duen hainbat talde, hainbat pertsona eta ero hortan lan egitea nire ustetan aktiboki eta baita ere beste resultado batzuk lortuko genituzke. Eta nire ustetan herri bezala oso aktibo ikusten dut. Eta niri horrek iruditzen ekartzen diburura balore handiko herria. Orduan horri bakarrik forma pixkat eman bartzaio eta horrekin aurrera egin dezakegu. Nik nire arloan jarraituko dut lanen eta normalen saiatzen naiz edo bilatzen dut formulak besteekin lan egiteko, baina egia da igual hortan sakondu beharko nukela edo denen artean sakondu beharko genukela. Bale, abez esateten oa izuet dena belarria jateko, eta hemen lortzeten, 10 urteetan lortu ez deuna. Banoa. Egia da, voluntariotza. Voluntariotza, azkenen oso garrantzitsua da, implikazio pertsonala, ardurak izatea, ni nire semearekiko daukaten preokupazio lodiena, potoloena, eta etengabea da pertsona arduratsuak izatea. Batek erabaki bat hartu eta erabaki hori bukaeraino mantendu eta hor irmo egon. Orduan, iruditzen zait, eta orain zutan ordezkari gisa, egia da elkarlan honek, instituzioak egin ezin ditun gauza asko egiten ditugula guk. Iruditzen zait dela lan bat izugarrizko ardura daukana, eta iruditzen zait ardura hori, egiten degunaren ardura hori, udalak, erakundeak ez dutela aintzat hartzen. Zer esan nahi dut? Esan nahi dutena da, ongizatetaz hitz egiten badegu, eta gure gizartean dauden, pobrezi egoeran dauden horiek ez baditugu gurera ekartzen, eta ez badute gure maila berdina, ez bagera denak berdinak, hor alperri gaude, ze beti egongo da norbait gaizki egongo dana. Orduan, guk izugarrizko arazoak izan ditugu, eta egia da lehengo urtean lortu gendula pobreziaren inguruan lan egiten dugun elkarte guztiak mai batean biltzea. Zoritxarrez mai horrek ez du ondo funtzionatu, eta ez dakigu zergatik oso ondo. Nahi deguna da, benetan lan hontan jarraitu behar badegu, saretu nahi badegu, eta gure inguruko guztiak, gurera ekarri nahi baditugu modu egoki batean, behar deguna da, erakundeak ardura hori, guk denok voluntariak egiten dugun ardura hori aintzat hartzea, onartzea,
eta baliabideak ematea. Ez dugu diru askatzen, zegia da, uantxe adibidez Tolosako udalak lokal berri bat eman digula, bueno, uste dugu baietz, eman digula, hortan nahi geha, borrokan, hor gaude, baina gehiago nahi dugu gure aldamenean eukitza, pertsona formatua, nahi dugu psikologo bat euki, nahi dugu mediko bat euki, nahi dugu artean aditu dan tipo bat euki, ze voluntariok denetatik gaude, eta guk ez dakigu gauza hori ondo egiten. Orduan, gure eraginkortasuna, voluntarioen eraginkortasuna urrutira juteko, osea, eskerakunde implikazioa ezinbestekoa da. Eta nire dietena da zutan nintzat, eta hemen dator apuntatu bezedez, 2 edo 3 pertsona gurekin lanean, eta lan hori, lan profesionala bihurtu da dila. Osea, voluntariotza oso ondo dago, baina deno daukagu gure lana, eta ez gai iristen, eta ez iritsi horrek izugarrizko frustrazioa sortzeu. Eta gurera atoztenak, azkate izugarrizko arazok, eta denak, ansietatea, depresioa, medikatuta, denak, baina niri ere, ansietatea sortzezai pentsatzen naizela iristen denen gana. Eta hori oso frustrantea da. Eta voluntarion ongizate eta zaitzeiten hasiko bagina, ebai, beraz, egia da, denok gure burua zaindu behar dugu, baina ditzen zait, erakundeen implikazioa, beraz bat, erakundek hor, alegin izugarizko egin behar dute, voluntariotza hori begiratu, eta saiatzen, Tolosan ustet, profesional batzu behar ditugu hor gure aldamenean. Hoi bat, bigarrena, apuntatu. Diagnostiko bat Tolosan zegoera da hon. Diagnostiko bat maila guztitara, pobreziaren inguruko diagnostikoa, ez dago, ez dakigu. Esan delei 600 pertsona. 600 pertsona horitatik 200 edo 180 adin txikikoak. Osea, ongizate emozionala, zaurgarritasuna, helduetan penagarria bada, aurreetan, negar gurea. Orduan, diagnostiko bat ikusteko Tolosarak nola bizigean. Ze gure etxek nola dauden. Gurera atozten etorkin horiek, gure bizilagunak diran, horiei zer falta zaien. Lana, zer esango dugu lanataz? Ja paperetaz itzen gabe. Ja ez eskatuko migrazio politikak aldatzea, zira hori izango da utopia bat. Baina diagnostikoa behar dela jakiteko gurea, gu nola bizigean, hori diagnostiko bat, eta hori eskatu dugu eta ez dago etorkizunik. Eta bukatzeko, agian, olako ekimenen arira, proposamen bat, euskeraren aldeko behatoki bat dagoen bezala, behatoki bat, igual, kulturaren hitzadan behatoki bat ikusteko, gure gizarte honetan, hain anitza dana, hain beste, anitza, alderdi guztietatik, aniztasun horiek nola saretu daitezken eta nola lotu daitezken, zezke bestera, eta dena, azkenen dena komunitatea da. Ez bagera hortara iristen, ze komunitatea ez gea Maider, ni, Gari, Xata eta beste Gari, gea denok gea, eta erakundek ere bai. Eta guk, erakunden falta ikusten dugu, sentitzea baztertuta. Eta guk baztertu horiek zaindu behar ditugu, da... apuntatu mesedez, Gure arloan, osasunaren arloan, minbiziaren arloan, prebentzioan, ikusten ari gerana da, eta pertsona bezala, ikusten ari gerana da osasun sailean, osakidetzan eta osasun instituzioetan nahiko gabezi sentitzen ari gerala, ez da? Itxaron zerrendak oso handiak dira, baliabideak orduan eta gutxiago, eskaxago, gu azkenean ONG bagara, ez gira instituzio bat, ONG bagara, gure bazkideen bitartez, nire soldata bazkideetatik ateratzen da, ez da instituzioetatik ateratzen. Orduan, guk bai, ez, uste duguna da, garrantzitsua dela, berreskuratzea hemen genuen, ez, ongizate, osasun ongizatea, nola bete esateko, ez da, galtzen ari gerala, uste dugu galera handia izaten ari dela eta horrela iristen ari zaigu ere elkartera, tamalez batzutan, prebentzio diagnostikoak atzeratu egin dira,
badakigu zer pasatzen pandemian, ez? Mamografia, kolonoskopia denak atzeratu egin ziren, gaixotasunen diagnostikoak batzutan atzeratu egin ziren, eta horrek egin duena izan da gero tratamentuak ere atzeratzea, eta zailtasun handiak gertatu dira. Eta hori guretzako oinarrizkoa da, eta hori bakit ez dela Tolosako zerbait, baina Tolosan ere eragina duen zerbait da. Orduan, hori lehenik eta behin, eta gero guri, elkarte bezala beti gertatzen zaigun edo daukagun zalantza da, nola iritsi behar gaituzten pertsonen gana eta ez garena gai iristeko. Ez dakigu oso ondo zergatik, ez dakigu hizkuntza arazoa dan, ez dakigu, jendea ere, etorkin asko ere ez dira hemen gelditzen, batzutan pasaran daude, ez dago arrego bat, ez dago ezagutza bat, igual herrian dauden baliabidei buruz, eta batzutan gure zalantza hori da. Benetan ondo ezagutzen, ditugun baliabideak ezagutzen dira, jendearen gana benetan iristen gara, ziur gaude, ez garela behar gaituzten guztien gana iristen, eta horrek asko kezkatzen gaitu. Nola egin? Da betiko galdera, ez? Instituzioekin, udalarekin elkarlanean beti ere ezagunagoak egiten garela, hortan gaude ere bai, ez? Hori da helburu bat. Elkarlanean beti ere orduan eta gehiago ezagutu, erresagoa dela, ni gaur gauza askorekin joa buruan adibidez, ezta? Orduan eta gehiago ezagutu erresagoa dela jendearen gana iristea, komunitatera iristea, herritarren gana iristea, baita ere. Nola aurre egin ere beldur hoiei laguntza eskatzeko. Ez dakit ze sentsazio daukazuen, baina guk daukagun sentsazioa batzutan da asko kostatzen zaigula laguntza eskatzea. Isak esaten zuen, beharrezkoa zirela espazio seguruak. Noski baietz, hori oinarrizkoa da, baina ze zaila dan batzutan hori horrela bizitzea, ez? Eta nola jungo naiz ni laguntza eskatzea? Nola jungo naiz? Janaria bar badut, edo antsiedadea bain badut, edo, askotan, antsiedade eta ongizate emozionalaren inguruan guk askotan entzuten duguna da, pasako zait. Eta gauzak ez dira pasatzen normalean. Gauzak hor gelditzen dira, ez? Orduan, dira horiek guretzako bi erronka garrantzitsu, eta hori ez neukan pentsatuta, baina Garik esan duenen arabera pentsatzen nuen ere nola elkarlanean, hitz egiten dugunean, elkarlana egin, erakunde ezberdinak, talde ezberdinak elkarrekin lan egin, egia da askotan, elkartzen gara eta bakoitzak esaten du, nik hau egiten dut, ni beste egiten dut, eta ni beste egiten dut, baina zer egiten dugu amokomunean? Zuk egiten duzuna oso ondo dago, baina zuk eta nik elkarrekin zer egingo dugu. Hori da guretzako falta zaiguna, ez? Elkarrekin zer egingo dugu. Zuek hori egiten duzu primeran, guk hau egiten dugu primeran, baina elkarrekin egiten dugu zerbait ezberdina, hori da guretzako garrantzitsua. Zaila, zeren uste dut, egoak asko mugitzen direla hor, ni naiz, ez? Ni hontan ona naiz, baina, nik uste dut Tolosan, Garirekin ere ados nago, nik uste dut Tolosan, badela herri oso parte hartzailea, badagoela gogo asko hori egiteko, elkarlanean gauzak egiteko, orduan, niretzako erronka da, egitea. Nahi den hori, egitea. Ez dakit denboraren barruan edo ez, baina hau lujo bat izan da, esango nuke masterclass bat izan dela, behar genuela olako elkarrizketa izketaldi bat, gaina Tolosako begiradatik eta gertutasun horregatik. Eta, esan duen bezala lehen zorionek, orain tokatzen da maitara joatea eta eskertu txalo handi batekin igual, ez? Ni udal teknikaria naizen einean, ja badira urte batzuk elkartopo egin ditu dela pertsona hauekin eta hor jarraitzen dute. Hor zeuden, nik urteak aurrea joan, eta hor jarraitzen dute. Sensibilidade eta implikazio handiko pertsonak dira, ez da kasualitatea beraien ahotatik holako refleksioak ateatzea, oso inspiragarriak eta berazgarriak izan direnak. Eta, mi esker, espazio honetara etortzeagatik, eta ea orain taldeetan zer topatze duzuen. Eskerrik asko.